Euskal Herrian merezi da dela, garbi zainketia. Nikura bezala, berak ni behar nahu maitatik. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Izen arruntek, izen bereziek eta izen ordainek ez bezala, determinatzaileren bat behar dute izen sintagma osatzeko. Nik Mikel edo Bilbo esaten badut, zuek badakizue zertaz ari naizen eta zenbat diren. Baina mutil edo hiri bezalako izenak ezin dira determinatzailerik gabe erabili. Mikel etorri da. Mutila etorri da. Bilbo haundia da. Hiri hori haundia da. Determinatzaile batzuek mugatu egiten dute izena. Mugatzaile deitzen zaie eta artikulua eta erakusleak dira. Artikulua zehaztua edo zehaztu gabea izan daiteke. Artikulu zehaztuak bi forma hartu ohi ditu. Bat singularrerako, mutila, eta beste bat pluralerako, mutilak. Artikulu zehaztu gabeak ere bi forma hartu ohi ditu. Bat singularrerako, mutil bat, eta beste bat pluralerako, mutil batzuk. Bat eta batzuk izatez ez dira mugatzaileak, zenbatzaileak baizik, baina gaurko euskaran mugatzailearen lekuan kokatu ohi dira askotan. Erakusleak zerbait seinalatu, erakutsi egiten du. Erakusleak hiru dira. Hau, hori eta ura. Eta hau, hori, ura. Erakusleen pluralak hauexek. Hauek, horiek, haiek. Gogoratu, erakusleen esan nahia distantzia kontua da. Hau bai, hau neska jatorra. Neska hau munduko neskarik jatorrena da. Neska hori Gasteizkoa da. Ziur nago, neska hori Gasteizkoa da. Neska hura ingineerua da. Neska hura oso da jakintsua. Ikusi alduzue, esan dizuet, distantzia kontua. Beste kasuetan ere berdin-berdin egiten da. Ikus dezagun. Norena da autogorria? Autogorria neska honena da. Autogorria neska horrena da. Autogorria neska arena da. Eta plurala, zer? Nola egiten da plurala? Ikus dezagun. Plurala egiteko, hauek, horiek, haiek formak hartuko ditugu oinarritzat. Ikus dezagun. Norena da autogorria? Autogorria neska hauena da. Autogorria neska horiena da. Autogorria neska haiena da.